independentzia eskuratzeko Kataluniar herria egiten ari den urratsen aurrean, Udalbiltzak hurrengoa adierazi nahi du. Udalbiltzak exigitzen du Kataluniar herriaren borondatea behin eta berriro modu demokratikoan hauteskundetan adierazitakoa errespetatu dadila. Udalbiltzak gaitzesten du demokrazia eta elkarrizketaren eskaintzari Estatu Espainiarrak biolentzia gehiagorekin erantzun izana. Udalbiltzak aldarrikatzen du estaturik gabeko nazioek beren etorkizuna erabakitzeko duten eskubidea. Ta azkenik, Udalbiltzak dei egiten die Euskal Herriko hautetsi guztiei, herri kataluniarra independentziaren bidean egiten ari den dinamika parte hartzeko. Bai ekimenak sustatuz edo antolatzen diren ekimenetan parte hartuz.